Irratian, Faktoria. 25 minutu goizeko 9 izateko eta gaur hauteskunde kanpainako elkarrizketen atalean gonbidatu dugu Euskadi Irratiko Faktorian Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako zerrendaburua eta diputatu nagusitarako hautagaia. Iriarte Andrea, egunon ongi etorri. Egunon, mila esker. 28 ordu baino gutxiago kanpaina amaitzeko gogoz? Begira, atzo esan nuen zarautzen nik lehen 100 metro korritzen dituela, eta 100 metro ze gutxi diren, ezta? Oso garrantzitsua dela nola irtetzen dan, baina gero oso garrantzitsuak direla azken 10 metroak, azken 5 metroak, azken 2 metroak, azken metroa, azken zentimetroa, horrela nago. 100 metro horiek gogoz bukaeraraino eramateko, eta hortik aurrera, lan egiteko etengabe orain arte egin dudan bezala. Kanpaina zikina izan zitekeela hasieratik aipatu izan duzue, eta ez zinetela lokatzetan sartuko, espero baino zikinago ari da izaten zuentzat? Batez ere niri ez zait bat ere gustatzen politika egiteko modu hori. Ni saiatu naiz, egin ditugu debate sektorialak, egin ditugu debate orokorrak, eta etengabe mahai gainean jarri ditut Euskal Herria Bilduk aurrez aurre ditugun galderei erantzuna emateko planteatzen dituenak. Eta hoiei erantzuna emateko gainera iruditzen zait beste politika egiteko modu bat beharrezkoa izango dela, eta ni hori azpimarratzen saiatu naiz jendeari esaten zeintzuk izan daitezkeen bide horiek, eta ni hortan saiatu naiz eta hortan saiatuko naiz erantzunak ematen jendearen bizitza hobetzeko, eta Gipuzkoa dagokion lekura eramateko, hau da, Europako herrialde garatuenen mailara eta desberdintasun gutxien dituen Europako herrialdeen mailara. Nork zikindu du kanpaina eta ze interesekin? Nik uste dut batzuk urduritasun handi xamarra erakutsi dutela, eta uste dutela gainera, ez dutela onartzen, ez beste proiektu batzuk ere egon daitezkenik. Nik ulertzen dut gure proiektua ez gustatzea, gure proiektuarekin bazetez egitea, hori ulertzen dut, baina orduan alderdi bakarra egongo litzateke herri honetan, baina badaude beste proiektu batzuk, badaude beste proposamen batzuk, badaude beste egiteko modu batzuk, eta hori xedan ikazpinbaratu nahi dudana, esaten dizut. Ez zait politika egiteko modu. Euskal Herria Jeltzaleari buruz ari zara. Ari naiz, Euskal Herria Bildua otan egun batean bai, hurrengoan bai, eta hirugarrendean ere izan duten hoien gatik, ez da? Iruditzen zait, badaudela beste modu batzuk, badaudela beste proiektu batzuk, eta proiektu horiek gainera garaili izan daitezkela. Ia hitzaldi guztietan ari zara errepikatzen, eskura duzuela Gipuzkoan lehen indarri izatea, baina lehen indarri izan da, ikusita EAJak eta PSek itxura guztien arabera errepika dezaketela berriz ere legealdi hontan izan duten akordioa, Aldundia gidatzeko aukera errealik ikusten duzu? Nik azkeneko momentura arte beti ikusten dut aukera erreala. Eta beti sinisten dut, posible dela Euskal Herria Bilduren proiektua ongi ulertzea, ez da? Iruditzen zaidalako, ez dela bakarrik ze proiektuk erantzuten dion hobeto Gipuzkoarren bizitzak hobetzeko baldintzak mahai gainean jartzeari, baizik eta ze proiektuk erantzuten dion hobeto Gipuzkoarren soziologiari, eta konbentzituta nago hori Euskal Herria Bilduren proiektua dela. Proposamen zehatzetara joan da. Etxe bizitzaren adaguneotan, gizartean dagoen arazo nagusi horietako bat, badago legealdetik legebiltzarrak 2015 onarturiko legea, etxe bizitza legea senatuan ere jada onartu da, eta aldizkari ofizialean argitaratzear behar du eta indarrean sartzear, beraz, horrek Aldundiaren eskumenetatik zer egitea ekar dezake, alegia, Aldundiaren eskumenetatik fiskalitatearen ikuspuntutik besteak beste, zer egitea proposatzen duzue etxe bizitzaren arazoari irtenbidea ematen laguntzeko? Lehenik eta behin, bi kontu, fiskalitatean sartu baino lehenago nik uste dut, Aldundietatik asko egin daitekela elkarlana herrialdeekin edo herriekin, esan nahi nuke, eta udalerriekin, ezta? Eta lan hori garrantzitsua izango dela, eta lan konpartitu hori eta lidergo konpartitu horietan udalerriei bultzada ematea eta lege horrek albidetzen dituen alokairuak mugatzeko eta etxe bizitza, babes ofizialiko etxe bizitzak egiteko babes hori garrantzitsua izango dela. Eta fiskalitatearen inguruan, orain baino lehenago esan badut, iruditzen zaidala fiskalitatearen inguruan behingoz eztabaida zabal eta publiko bat egin behar dela,
fiskalidadearekin zerikusia daukaten eragile guztiekin egin behar dela, hau Europan aspaldian zabalik dagoen eztabaida bat dela, eta maila batean anomalia bat ere iruditzen zaidala hemen oraindik ere eztabaida hori ez zabalik egotea, ezta? Azkeneko erreforma alderdi sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Partido Popularrarekin egin zuten, eta orain fiskalitate justu eta progresiboago batez hitz egiten dutenean, ez dakit ongi zer esan nahi duten. Uste dut garrantzitsua dela gaur egun ditugun, eman behar ditugun erantzunak kontuan izan da, ez zaintzen eraldaketa edo krisi klimatikoa, edo enpresei eman behar diegun akonpainamentua berien transformazioak egiteko, benetan sakon aztertu beharko genukela guztia, baita etxe bizitzaren inguruko aipatu didazun gai horrekiko, ez da, sakon aztertu egun dugun fiskalidadea, egun dugun struktura honek benetan balio alduen, biritzitan nagoelako askotan txapatak eta aldaketa txikiak egiten ditugula, baina gaur egun egoki erantzuteko aurrez aurre ditugun arazo, erronka eta eman behar ditugun erantzunei bestera bateko hausnarketa bat egin behar dugula. Baina zuek aurre diagnostikoaren bat fiskalitatearen inguruan egina duzu ez zertan zer ukitu beharko litzateken gehiago biltzeak izan behar du helburua edo era desberdin batean biltzeak? Klabea da, dirua behar dugula, hain zuzen ere egin behar ditugun eraldaketak egiteko. Adibidez, ni oso pozik nago oraingo honetan zaintzak agendaren erdigunean daudelako. Iruditzen zait, zaintza sistema publiko komunitario baterantz egin behar dugula argi eta garbi, edozein personak bere bizitzan zehar zaindua izan behar balin badu, erantzun hori eman behar diogulako. Momentu honetan Gipuzkoan zaintzak ez dira egoki ebazten, eta jendeak itxaron egin behar du, eta jendeak pixka bat ibili behar du, hemenetan nono urkituko duen, zainduko duen persona, nola urkituko duen, babestuko duen egoera hori, ezta? Horregatik esaten dut zaintza sistema publiko komunitarioa, eta bitarte horretan gainera uste dut badaudela hartu beharreko neurri batzuk, alde baterako zaintzak, kopagoa murriztu, zainduak izan behar dutenek eta bereien familiartekoek ahotsa izatea, garrantzitsua iruditzen zait oso arreta behar duten pertsona horiek denbora gehiago izatea zaintzen dituzten pertsonen aldetik, eta oso garrantzitsua zaintzen duten pertsona horien lan baldintzak duintzea. Momentu honetan eta Bizkaiko akordioa egin ostean, hain zuzen ere Gipuzkoak izango dituelako salariorik edo baxuenak, ez da, uste dut badadala momentua horri begiratzeko 6.000 emakume direlako hortan ari direnak, huelga egun asko egin dituztelako, eta zaintzak duintzea esaten dugunean, feminismoaz hitz egiten dugunean, hortaz guztiaz ere hitz egiten ari gerelako. Zaintza publiko eta komunitarioa defendatzen duzue, kontua da egungo aldundiak ere diola, orain indarrean dagoen eredua publikoa eta komunitarioa dela, Gipuzkoako plazen 92 publikoak direla, eta 92 irabazi asmorik gabeko enpresek kudeatzen dituztela. Gaur egungotik ze aldatuko zenukete? Begira, gaur egun 192 dira plaza publikoak, baina 156 baino gehiago enpresa pribatuek kudeatzen dituzte. Eta hori horrela den neurrian irabazi asmoa dago. Irabazi asmoa dago nehinean zaindua behar duen horren kontrako neurri bat. Erabiliko bagenu irabazi asmo hori guztia zaintzak duintzeko uste asko irabaziko genukela. Lehengoan, zuk zer horrek zenuen Euskal Irrati Telebistako debatea. Eta antxe bertan erakutsi nuen anuntzio bat Gipuzkoako egunkari baten tan zetorrena, se compran residencias de mayores. Horrek argi eta garbi irakusten duena da, bide bat zabaltzen dela negozioa egiteko. Eta zaintzekin ezin da negoziorik egin. Edozein personak, edozein momentutan, edozein unetan zaindua behar balin badu izan, segurtasun hori behar du. Gaur-gaurkoz pertsona bat gaixotzen denean, gaur-gaurkoz eta gauzak aldatzen ez badira, pertsona bat gaixotzen denean, osakidetara joaten den bezala, eta zalantzarik ez duen bezala. Segurtasun hori eman behar dugu zaintzen. Salatu izan duzu bestalde maila industrialean pisua galdu duela Gipuzkoak, eta hori berreskuratu beharra dagoela. Zer egin da?
Bueno, pixua galdu da, seguru aski, ekonomiaren dualizazioa handia eman delako eta batez ere zerbitzuetara zuzendu delako ekonomia. Eta Euskal Industriak oroar eta Gipuzkoako industriak, Gipuzkoako ekonomiaren bizkar zur izateko gaitasuna izan du, lanpostu egokiak sortu ditu, eta zentu horretan ikuste dut itxi dela momentua, akompainamentu garrantzitsu bat egiteko enpresei ere, ikerketa eta garapenean adibidez, barne produktu gordinaren 2,4 inbertitzen da Gipuzkoan, Europako bataz bestekotik Europako bataz bestekoa 3 da, oraindik ere urruti. Nik uste dut enpresa txiki eta ertain eta handien artean diferentzia handiak daudela, eta hor digitalizaziorako eta krisi klimatikoari erantzuteko egin behar den akompainamenturako seguru asko beharko dituztela zuzeneko laguntzak, eta gero seguru asko horrek geratu beharko duela nik irudikatzen dudan fiskalitate berri horretan. Egin behar dugu industria bat teknologikoagoa, gutxiago kutsatuko duena, errotuagoa lurraldeari, errotzea lortuko duena, eta errotzea lortzeko iruditzen zait garrantzitsua dela langileek ere ahotsa eta erabakia eduki izatea. Ez da, Euskal Herria Bilduk Euskal Herrirako industria eta enplegu plan bat egina dauka, eta iruditzen zait oso ongi txartatzen zaiola Gipuzkoako errealitateari eta Gipuzkoak tradizioz egin duen eta izan duen izateko modu horri, eta Gipuzkoak gainera badauka azpimarragarria dan kooperatiben egiteko modua ere ez, eta nik uste hortik ere asko ikasi genezakela, urratsa handiak ematen ari direla bertan datozun urtei begira, debagoina 2030 proiektuak bizio bat eta misio bat dauka datozen urteetarako, lidergo konpartituak oso ondo ulertu dituztena, eta dituzten erronkak oso ondo ulertu dituztena. Uste dut inteligentzia handia daukela lurralde honek, inteligentzia kolektiboa handia, elkarlanerako gaitasun handia daukala, eta uste dut elkarlanerako gaitasun hori, inteligentzia hori lurralde guztira zabaldu, eta lidergoak konpartituz, alabeharrez lidergoak konpartituz egin beharko dugula etorkizuna, eta lidergoak konpartitze horretan oso garrantzitsua iruditzen zait pertsonak ere erdigunean egotea, eta pertsonak ere erabakiguneetan egotea, izan ere aurrez aurre ditugun erabakiak eta aurrez aurre ditugun erronkak alabeharrez eskatuko dutelako jendearen protagonismoa, jendea implikatua eta protagonista sentitzea ongi erantzun ahal izateko. Aipatu duzu, enpresek egin beharko duten trantsizio energetiko horretan lagundu egingo diezula, planteatu diren energia berriztagarrien proiektu desberdinek ezin egon bat sortu dute lurraldean, baita EH Bilduren oinarrietan ere, ze irizpideen arabera erabakiko du EH Bilduk non bai, non ez, zer bai, zerrez? Nik uste dut, aurrez aurre daukagun eztabaida oso potoloa dela, eta seguru aski gure generazioan eman ez den tamainakoa. Eta ulertzen dut oso ondo gainera, era honetako erabakiak ezin direla eztabaidarik gabe eman. Uste dut garrantzitsua dela eztabaida ematea. Hori alde batetik, beste alde batetik Euskal Herria Bilduk oso argi ikusten duena da, era honetako prozesuak ongi txertatuak izateko eta jendea lehen esan dizudana ez da, protagonista sentitzeko nahita nahiezkoa izango dela prozesu deliberatiboak egitea. Eta uste dut zentzu horretan urrats batzuk eman ditugula, lekurik eztabaida gehien ekarri duten tokietan Azpeitian adibidez, egin ditugu batzarrak, herriko plazan egin ditugu batzarrak, esku artean zeuden proiektu horien inguruan, ez da, uste ezinbestekoa izango dela, eztabaida horiek ematea, prozesu deliberatiboak egitea. Prozesu deliberatiboak nik uste dut ongi ulertu behar direla, alternatibak jarri behar dira mahai gainean. Hau da, uste dut planeta bakarra daukagula, planeta agortzen ari garela, isuriak jetxe egin behar ditugula, lurra zaindu behar dugula, eta zentzu horretan lehenengo sektoreari sekulako garrantzia eman behar digula, elikagai dependentziarekiko ere oso garrantzitsua delako lehen sektorea, eta berriztagarrien apustua egitea ala beharrezkoa dela, ez daukagula beste erremediorik. Hori bai, berandu iritsi gara antizipazioz lan egin ez delako, eta orain iruditzen zaidana da egin behar dugula alik eta ordenatuena, alik eta orekatuena, balio handiko nekazaritzak lurrak ongi zainduz, hegazti nekrofoen jantokiak zainduz, basoak eta mendiak zainduz, oreka aurkituz argi eta garbi, baina erabakiak hartu beharko ditugu, planeta bakarra daukagulako.
Datorren igandean Lenindarra bazarete, Gipuzkoan Garaile bazarete, nori deituko diozu lehenengo maiatzaren 29an? Lehenik eta behin deituko diet oposizioko alderdiei. Eta orain arte esan dudana, eta orain arte azpimarratu dudana, hau da, lurralde hau aurrerantz jartzeko, lurralde honek jauzi bat eman dezan Europako iparraldeko herrialde garatuenen eta desberdintasun gutxienen dituzten parean jartzeko, nola egingo dugun elkarlan hori, nola egingo ditugun lidergo konpartitu horiek, herri erronka, lurralde erronka handi bat daukagu. Lurralde erronka esaten dudanean ezin dut ahaztu herri erronka ere badela, eta nola egingo dugun elkarrekin lan herritarrei bereien bizitza baldintzak hobetzeko eta Gipuzkoak behar duen toki hortara jauzi egiteko. Eta norekin nahi zenuke elkarlan hori? Gobernua osatu nahi bazenu, norekin zenuke, ze autu zenuke nahiago? Begira, gure akordioak dira, etxe bizitza arloan akordioak egitea, jendearentzat momentu honetan arazoa handia denari nolabaiteko irten bidea ematen hasteko. Gure akordioak izan dira Osakidetzako lehen arreta indartzeko. Gure akordioak izan dira pentsioak hobetzeko eta duintzeko. Beraz, gure akordioak dira jendearen bizitzak hobetzeko edukiak dituzten akordioak. Gu gara abertzaleak, eta gara ezkerrekoak, eta egin ditzakegu akordioak ezkerretik, eta egin ditzakegu akordioak herri honek behar duen, eta nire ustez ala beharrez eman beharreko ardatz nazional horretan. Edukiak mahai gainean jarri, eta eduki horien arabera egingo ditugu akordioak. Maialen Iriarte, EH Bilduren Gipuzkoako diputatu nagusitarako hautagaia. Eskerrik asko Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei.